Bigarren gonbidatua, Joni, aitak egin zion bere lehen Goitibera 9 urterekin, pentsa noiztik hasitakoa den, eta gaur arte. Eta ez bera bakarrik, emaztea, seme-alabak, bilobak, denak engantzatuta dauzka Goitiberari. Gurekin da, Jon Astui. Apa, Jon! Arratsaldeon! Ongi etorri. Eskerrik asko. Beno, Jon eta Julen biok elkar ezagutzen duzu, Bai, aski gainera. Ongi ezagutzen duzu gainera elkar. Jon, zuri nondik atorkizu Goitiberarako afizioa? Nik hasi nintzen hori nire aitak egin zidan lehengo, ez dakit, 9 urtekin lehena, eta hortik hasi nintzen, baina zeuki dugu aldapa gogor bat gure auzoan, eta han nire lehenengo aberiak. Baina gero itzi behar ze aldatu genuen leku bizitzea eta ez dakizet, baina Bilbon hasi zirenean lehenengo jaiak, Franco eta gero, hori zen 1978an. Ja, hasi nintzen ikusten no seke, baina eukin nuen lana kanpoan. Eta joan behar, eta ja, 1900 eta 93an ja etorri nintzen ja bizitzera ja ona. Eta hasi nintzen lanean hemen. Eta orduan ja, ezagutu nuen beste lagun batzu, bebai joan zirela Goitibera eta no seke, eta jo, esartu nazor. Eta ja, 93an hasi ginen ja kuadrillan, venga, Goitibera gora, Goitibera bera, lehenengo bakarrik erandion Bilbon no seke, eta gero azkenean joan ginen ja, ez dakit, leku guztietatik. Jo, baina zuek... Ez ikusten zuen hor, bere bai, disfrazatutak. Hori da, hori esan behar genizun, mozorrotuta ere, bai? Mozorrotuta, izan ziren. Mozorrotuta zuek ala Goitiberak? Guk mozorrotuta eta Goitibera be bai. Hor ikusten duzuen bezala. Arriketarrak, ez da? Arriketarrak, ziren horiek, ez da? Bai. Bai. Orduan horrela egon ginen, mozorrotzen Goitiberak, eta venga, rodamenduzkoak ziren. Bira. Hori da atletiken uneko urtean, Gabarra, Gabarra, bai. Gabarrita izango da hori, ez da? Autobus bat, lineako autobus bat. Egin ginen asko. Eta gero, 2002an, ja joan nintzen Iruñara. Eta han ezagutu nuen Fermin Paularena. Fermin Paularena zen... hori eraman genuen Iruñara, 2002an, zehatzean eki genuen bi izatit, hori botatzeko... Txaferoak? Bai. Eta orduan atzekoa, joan jen, eta hori izan zen Asturiasen. Ungi pasatu zuen. Hango Goitibera. Baina Pamplonakoa zen tela, izan zen, hartu eman zua, eta esplotatzen zuenean, atera gara guek kurba batean. Iruñako Goitiberarekin. Baina bai, nuen ez dakit zen bat, jo que se, ez dakit. Gero ja 2014an ja juntatu ginen. Beste jendearekin, hori, Valentzia, ez dakit, Galizia, Asturias, Kantabria jendearekin, eta egin genuen Ferminen bidez, Ferminen lortu zuen asegurua, eta izan zen ja lehenengo asoziazio... Aseguratutako lehenbiziko elkarteak... Bai hori, eta 2005an hasi ziren ja, Goitiberak aseguratuta lehenengo reglamentua, historia guztia. Hor aro berri bat hasi zen Goitiberentzat, ez? Hori da. Eta orduan gero ja, joan ginen 2011an, joan ginen ezagutu nuen Europako historia, sartu ginen Europan, eta poliki joan ziren gorantza. Baina gero, momentu batean, jendea ez dakit, ja, hasi zen, ez dakit nola egiten, eta ikusi dugu, hasi zela joaten berantz, eta orduan juntatu gara, eta esan du, hau konpondu behar dugu, eta atera behar dugu zerbait. Zerbait egin behar dugu hemen. Hauzu zara ez da, iruditan ikusten ari gara? Hori da, hango Goitiberan, ze hori da eskeleton bezala, elurretan egiten den eskeleton bezala. Eskeleton da modalitate bat, ez da? Bai, eskeleton da modalitate, da C10 Europakoa. Bera begira jartzen zara? Bai. Eta etzan da. Bai. Ez horrela joan behar, hori da eskeleton. Muturrez aurrera. Eta aurrera. Eta
eskeleton batekin, hemen esate baterako zenbateko abiadura hartzen da, Jon? Ba, guk hartu genuen uste dut dela 85 kilometro orduko gutxi gora. Horre, goitik bera begira zaudela gainera, 85 kilometro asko da, Lurrea 10 zentimetrotara edo hortik. Bai, ikusten duzu lurrea ondo. Adrenalina ongi ikusten da, bai. Eta, haizu, inoiz istripurik izan duzu? Bai, Sustorik? Bai, justo lerin ezin zen, paretaren kontra horrela jo nintzen, eta hemen dago ezur txiki badala kondilo. Hori apurtu nuen, eta egon nintzen hilabete bat. Baina, Jon, zure pasioa familiari ere pasa omen diozu. Bai, bueno, nik eukidun emaztea egonda eukizuen bere hori, ze zuen egin inoiz. Eta kuadrillan egon ginenean erandion prestatu dugu eta hor dago nire emaztea atzean, zuriz dagoena. Hori da nire emaztea eta jarri zuten, peitu goitibera batean, goitibera handi batean. Eta hasi ziren, guk esaten nola zen, baina bere kabuz. Ez duzu forzatu behar jendeari. Bera bakarrik hasten da gero egiten bere historia. Zuk izan duzu bera, esaten duzu, hau funtzionatzen du horrela. Eta bera hasten da, poliki-poliki. Eta gero poliki-poliki duaz hartzen martxa. Eta poliki-poliki emaztea, seme-alabak, eta biloba ere bai. Atera da argazki bat izan zela nire, bat beltzaz jantzita jartzen buruz bera izan zen nire semea. Bai, begira. Julen, eta hori da nire biloba, emaztearekin jaizten goitibera batean. Orkatz da, ez da, zure biloba. Julen, zure familian beste zaleturik bada? Ba, bueno, etzatokatu, niaki ala aitia, ama, aitona ere etziren goitiberatan ibiltzen, ez peintza gu dezela, baina neska laguna, bai jaitsi izan da nirekin batera, orain baukat goitibera bat 2 plaza bat, eta atzean, pixka, noizbenka gonbidatuak eta eramaten ditut, eta, bueno, neska laguna animatu izan da, pare bat lasterketatan nirekin parte hartzera. Bueno. Bai, ze polita. Ongi pasatzen da, ez da? Bai, azkenen, berak esaten nuen bezala. Gero, astentzeranean, printzipioz, beldur pixka bat ematen du. Zekaro, bera eseri egiten da, ez dauka ez volanterik, ez balaztarik, konfiantza, eta, bueno, gero gutxinaka esaten du. Orain kasi, nahiago dut, zuren jaitsi atzean, kanpoan egon baino ikusten, bilur gutxiago pasatzen omen du. Orain ari zara lehiaketaren bat prestatzen edo zerbait? Berkatu? Lehiaketaren bat prestatzen ari zara? Bai, bueno, orain legazpiko lehiaketa antolatzen gabiltz, eta, bueno, ondoren ormezteikoa eta eskalko pausoa. Eta zu, Jon, zu zer ari zara prestatzen, zein da zure urrengo erronka? A ber, nire kasiko naz, nire kuadrilla dago prestatzen Erandioko jeitziera, normalean beti, Erandioko jeitziera. Ja, darama gu egiten, bueno, guk egiten, ez dakit, 10 urte edo 12 urte guk egiten. Baina ja dator atzetik eta aurten izango da 96 edizioa. Erandion. Ara? Baitu, hor gaude biok. Oie, biak zarete? Hau zarete zuek. Nordo aurrean? Julen aurrean eta nik atzean. Eta bitu, kolatzen nazatzean eta binga, horrera. Hor gara biok bebai. Eta bakoitzaren funtzioa zein da aurrean doanarena eta atzean doanarena? Aurrean doa gidatzea, eta ikusten duenean bazoaz oso pasatzen bazara velozitatea da, esan, frenatu pizka bat. Goitibera honen kasua, goitibera hau kasua oso berezia da, ez? Hau Italiatik ekarritako goitibera bada, oso klasikoa dana egurrezkoa, eta kategori bakarra da non aurrekoak gidatu egiten nuen, baina nik ez ditut balaztak eramaten. Jonek eramaten ditu. Eta kontragoa, Jonek balazta dauzka, baino ez du gidatzen. Luna pixka lehengo rodamentuzko kategoria klasikoa berriro ere ekartzea, gomaekin, egurrarekin, eta bueno, azkenen hori da funtsa. Ni rodamentuzko goitiberetan, nik kuadrillako batek, joan zela betik, balaztak eramaten, eta nik gidatzen. Eta konfiantza handia egon da bion artean, eta joan ginen betik. Eta bien artean konfiantza badago? Bai, handia, behar da. Kategori honetan behar da. Eta, bueno, konfiantza aparte ere transmisioa daramagu bata bestearekin hitz egiteko. Nik emate izkeota aginduak. Askotan ez da behar transmisioa zentzuten da, Entzuten da. Ez da, dena entzuten da, ez da?
Bueno, eta publizitatea ere ikusi dugu, Sputniken publizitatea. Eta gordeko zu, hemen, Maldanberaren kamiseta eta atzean Jaialdiren kamiseta. Erki, bueno, ikusiko ditugu? Ikusiko ditugu Goitiberak, ze hemen dauzkazu, Batzuk, bai. Gutxi batzuk ekarri ditugu. Goazen ikustera, eta goazen. Ea ba. Goazen ba. Kasko eramangu. Kasko eta guzti bai behar da. Segurtasuna behar. Eta lepoko ere bai. Kaskoa beharrezkoa da, beti. Hau da, hau. Handik hasiko gara? Bai, jarri zuek hor bazterrean. Bekartzean. Bai. Kabanaka erakutsiko dituzue. Nolakoa diren. Horrelakoak. Bai, horiek dira behar bat denon buruan daudenak, ez da? Bai, hau da, nik eginda nire bilobarentzako. Hasi zuenean 3 urtekin. Polita. Ze polita. Nire aitak egin zuen bezalakoa, gutxi gora bera. Ze polita. Bale. Eta bat klasikoa, rodamenduzkoa, eta zen nire. Derrapeak egiteko mundiala, ez da? Alda. batekin. Alda, baina normalean txikia denean umea egiten duzu kortatu pizka bat, ez egiteko zen lehenengoan, hasi ginen. Hemen lokarri bat jarrita, ni jaitzi hemen, eta ni frenatzen, ze, klaro, 3 urtegaz ez du frenatzen ez, beti baten da, venga, fuma. Noski. Ez dago bildurrik 3 urterekin. Hori. Noski, ez dakit txikientza da, baina eseri daiteke hemen heldu bat edo? Ez dakit, ze heldu behar duzu ipurdia hemen, eta hankak hemen, oso txikia niretzako. Oso txikia niretzako. Oso txikia, bai. Hau gure txikia. Hankak hemen eta gidatzen duzu. Bai, ongi. Horrekin. Bai. Ederra. Eta eskuak hor heltzeko. Eskuak hemen. Ongi. Eta hankak hemen. Eta hori babesteko. Eta koia jartzen duzu hor frenatzeko eta venga. Frenatzeko, hori da. Ongi Oso pentsatuta dago, Oso ongi. Eldo ongi? Ongi, oso ondo. Urrengoa. Beste bat. Hemen da hori arrazkianik atarena izenean. Hau da eskeleton. Hau da eskeleton. Hau joan bezara hemen montatuta. Epa. Aurrentzat eta hemen. Jo. Hemen. Hemen eta venga. Eta iba, Eta iba, eta burua bera. Hemen lepokoak asko dena behar dira. Dana, eta petoa ere gorputzekoa. Jartzen duzu. Eta frenua. Petoa, kasko, frenua deko zu hemen. Bizikleta bezala, ez da? Hemen. Hau. Eta hemen, bestea. Ongi. Buah. Ederra, gustatu zaizu. Neri gustatu zait. Gaur, hemen, daukazuna esaten dut jo, eta jotzen bazara, jotzen duzu buruarekin. Ba ez, zezuk ikusten baduzu zazela, egiten duzu volantazoa eta egiten duzu derrape. Eta kitxo. Ba, hemen gorputza julen tensioa hundian joango da, ez? Bueno, gomenia lasa joatea, ze tensioan juten zarenean erresta gaso kurba batean ondo esartzera, eta gomenia pixka... Ja, beti komeni lasa joatea. Beldurra ez da euki behar. Euki behar da respeto. Bai, hori gauza guztiekin. Bai. Bueno, hemen daukagu beste bat. Hau izago zen Gravity Bike kategoria bat. Ikusten amezela, gaina margotua daukagu bizikleta, BMX-eko bizikleta normal bat, desmontatu, pare bat burligaitzez azkio, motorraren asientua, eta, Txanda hemen ere. Bai, nahiko motorraren posturarekin baten gara, eta, gure kasuan jarri dugu postura aerodinamiko batean, eta hau gu sortutakoa, 4 balazta jarri genitzkion. Lau balazta. Bai, ze postura ontan joaten garenean kurbak emateko, erresa da bertan balaztak izatea, baina aerodinamikan jartzen zanean sarri ere behar izaten da. Eta honek dauzka haizesko gurpilak. Horia, gurpil neumatikoak, bizikletarenak. Honekin hartuko da abiadura pixkat, Bai, hauek erandion gainera izan zen, 83 kilometro orduko abiadura. 83, bai, nahikoa. Polita. Eta hau? Hemen Sputnik, hemen txe? Bai. Hau karriolia, berez, Sputnik publizidade... Italiatik ekarrita kategoria. Guzti segurrezko goitibera bada, azkenean atzean, argazkan ikusi dugun bezala, Jon, besteko pilotu bat, balaztegin, honekin frenatzen du. Eta biak eserita doaz. Hala, biak sartzen gara bertan. Jarri gaitezke maialen eta ni? Maialen jarri aurrean zu. Ni aurrean, ni gidatzen. Zuek esan non komeni da Lehenengo bakoitza. betoz jarri atzekoa. Zu jarri atzean. Bai, lehenengo atzekoa. Eserita. Eserita hemen ipurdia eta hankak hemen. Hankak hemen. Ahí ba. Zu frenatzeko, Bai. Eta ni hemen. Zentzu pixka bat daukana atzean. Eta hemen, onaino aldo zatara hankak. Zentzu atzean eta eroa aurrean, ez da? Eta hori gidatzeko. Hau da,
franua. Bai. Ongi, oso ondo. Erki, ongi. Neurrikoa, zago zu da. Eta horren jarri behar da, abiadura aurpegia, Maialen. Ongi. Baina nik eskubide eta batzuk ere bai, Eta Xabi. kasu honetan, zalaparta handi ateratzen du, asfaltoaren gainean joanean, elkarrekin hitz egin dezakegu. Bai, baina, bueno, azken abiadura goitibera batean, goitibera berak ez du zaratarik ateratzen, haizea da, dagoen zarata. Beti karo, 80 kilometro orrukora haizea sartzen zaizu kaskoan, eta sarri ez da erresa gure artean komunikatzea, buiaka, ibile garra zaude. Eta maiatzaren zazpiko kopan, maiatzaren zazpian hasten den hortan, horrelako goitiberak ikusiko ditugu edo nolakoak? Hau igual ez, baina bestea... Bai, pneumatika handiagoak, Europarra, nik uste hemen dauden gehiengoak, 4 palosa txikiurak enduta. Hori txiki xamarrak, bai. Bakoitzak izango du bere kategoria, bere momentua, ez da? Hala da, baina gero ere bata besterekin lehiatzen gara. Bai. Nik eramango dut hori, gero gongo da nire biloba beste horrelako beste bat, bera irabaziko zu. Bai. Zu eskeleton horrekin joango zara orduan? Bai. Eta zu zerekin joango zara? Ni beste handixego batekin, pneumatika batekin. Bai. Eta zer da, azkarragoa edo... Askoz azkarragoa. Bai. Piskat irabazteko antxia horrekin irtengo naiz. Normalean Europan izaten dira azkarragoak. Maialen, ni altxa egingo nahi, zu nahi baduzu geratu, Esan digute altxatzeko, baina ni oso gustora nago. Maialen, zu nahi baduzu geratu, Bai, altxako naiz. Bai, nahi duzu, nahi baduzu geratu eta...